Zein nola banatzen dituzu lanak? Zenek iteu zer? Hanek pixkatiten du bezeroekin prozesuan zehar komunikazio dena, eta telefonoa, agenda, eta, bueno, ean edator banka pribatutik. Hau barkatu esan diazu zati txikitan. Bai, guen laukitxotan prestatu eta listo. Bale, hau hemendik enduko izut, eta gainontzeko hori, hor dakazu sakarrontzia, horrea bota, eta hola tabla txukun usten dugu. Bale, oso ondo. Orduan, beak iten du kudeatu, bai gonbidatua, bai deiak, bai... Bai, eta bera banka pribatuti dator. Bale, orduan ekonomiare beak eramateu, ezta? Hori da. Ondo. Eta nik iten dut, diseinua eta soinekoa josi. Ados. Orduan, ondo. Bikain, orduan ondo banatzen dituzu lanak, zuri tokatzen zaizu batzutan bere lanak itia eta beha josten hastia, edo hori ez zuen bestian arloa ikutzen? Ez, bueno, beha egiten dituna da, botoia forratu, hoi bai. Vale, botoia forratu, hori bere lana da. Hori da bere eskulan bakarra, bai. Vale. Ondo, eta orduan botoiak forratu eta lan egiten zuen? Bai, dena iten eta jerrian. Ez dugu ezer kanpoan iten. Bueno, eta kontatu orduan, nola azten zeate? A ber, gonbidatu bat, edo eskonberri bat, deitzen dizu, eta nola azten da prozesua? Normalen iten dugu lehenengo zita bat elkar ezautzeko, eta pixkat entzuteko behak zer nahi duen, zezkontza mota nahi dutenin, hemen utziko. Bai, hor utzi. Zezkontza mota nahi dutenin, eta bueno, superimportantia da zieratik behintzat, baiek esentitzea mozorratuta. Bai, naturalki, bueno, ez da egun naturalena izate, baina bai pixkat goxo jun eta praktikoa izatea, ez da? Bai. Ondo sentitzia bera. Bai, hori da. Vale, eta hor, bueno, jarriko izulana, emateu labana moitzen dezula ondo, Venga, guain piperra, pepitaketak endu, eta hori ere lauki txikitanin. Eta orduan, iristen da, o taierra iristen da, o lehendabizi telefonoz izaten da, o gutunen bitartez, e-mailen bitartez, nola egiten da? Denetatik, e-mailez, Instagrametik pila bat idazte gutere bai, webetik ere mezu bidez, eta bueno, normalean guk deitu iten dugu direktamente eguna jartzeko eta hori, elkarrez hautzeko. Bikain, eta nola lotzen dezue eta nola rapatzen dezue, zehazkik bezerok zer nahi duen? Bai, gure kasua egia esan, bastante partikularra da, gaina beti jaula esaten dugu, daukagula kriston gaitasuna, soinekoak saltzeko behaie jakin gabe nolako izango dan. Bai? Bai, porque azkenan guk dena neurrira iten dugu. Eta orduan hasieran bai iten ditugula, ideia generala bota berarekin. Bai. Baina gero berez prozesuan bost probatan iten ditugu soinekoak, orduan proba bakoitzan hartzen dira erabaki batzuk urrengoan ikusiko dianak, horren gainean beste erabaki batzuk hartu, eta hola, gutxinaka sortzen. Eta pixkanaka zuko esplikatzeko, nola azten da prozesuri, nola azten da lehen da biziko urratza? Lehenengo iten deguna da, bozeto, hasierako bozeto bat, gero ala ere bozeto hori ez da zertan izan behar bukaerako emaitza. Azkenan prozesua beti irekia da, eta hortikan juten geha, lehenengo probara iten dela dena, hasierako patroia izango litzakena kotoizkotela baten. Orduan, kotoizkotela hortan iten deguna da, diseinatu bere gorputzak eskatzen digunan baitan, basea izango da soinekoa. Azkenean soinekoak beti dauzka osagai desberdina bezala. Orduan, aurrena base izango da. Hortze izango zen, bitxiek dazkan hori? Hori da. Kasortan base izango litzake azpikoa, dala gero denak endutakoa normalean dantzatzeko eta gelditzen dira azpikoakin. Orduan, kola eta, pixkat gero molestatzen duen dana fuera. Eta gero hori da. Eta pixka librago sentitzeko, ez da? Hori da, bai. Eta konexio berezi hori emazte gaiakin nola lortzen dezue? Orduan ja kafetxo bat hartzen dezu begekin eserita, edo... Bai, lehenengoa kafeik eurokorren ez da bateatzen, igual pixka xurrak, igual imarko nuke. Tortilla bat oso jarri beharko zen duten. Ez urduri etortzen dian normalean, orduan bai, lehenengo egunean bai. Bai, kakae itxita, ez da? Bai, egizan bai. Eta lehenengoan kostatzen zailere bai pixkat irikitzea. Lo que pasa egia dela, azkenean anek eta biok lortzen deula zieratik ere pixkat giroa sortzea, eta horrek iten duna da gutxinaka sartzen jutea. Azkenean bere aia giroan zaintitzen dianean, irekitzen azten dia, eta ezagutzen guaz. Ondo. Orduan hor konexioa bakarri sortzen da. Noiz azten da, zenbat esaten diozu, zehaztea etorriko eskondu baino 2 hilabete lehen, motxak geldituko da, bai. Esango zu gutxini urte bete, o 6 normalean, hilabete nahiko da? Nik urte betekin etortzen baldin badia eskertzen dut. Porque azkenean gero gutxi gora bera urtean 70 bat soineko iteitugu. Gehiago ez, gukupo itxia dakaguz, azkenean nik bakarri josten dut, eta gero hanek ere hainbeste jende elkarrekin eramateko urte osoan zehar, jende asko da. Orduan kupo itxia dakagu, eta urte betekin etortzen baldin badia, guretzako beto. Eta gero entrega denak hilabete gutxi batzutan konzentratzen dira. Eta noiz egon behar duia prest?
Osea, eskontza dator... Egun bat lehenuo. Egun bat lehenuo, entregatzen dezue? Bai. Ai, ama. Bai, aldala bentsat bai, porque azkenean da prozesu bat iten dana oso neurrira, eta jo, gero pena da, imagina... Bai, nahi lanian jarri, Bai, ikuste deharki moiten zula labana. Orduan izaten duzu, bai, prozesu hori batxukun ateatzeko denborakin. Bai, mazkena da gero nerabaki pila bat hartu behar dialako, azkenean tontakeria mateu, baina ezkontza baten gauza pila badia, eta azkenean ez da bakarri soinekoa. Osea, soinekoa parti bada, baina gero anekin adibidez, hola ita dezean hor dago. Beira. Ane, gero atea, jendeak ezautzeko, bale? O telefono sartu behintzat, bale? Bueno, eta esan behar nizun. Gero esan dezun bezala, hasieran oinarri egiten dezue barko jantzi hori, zenbat osagai eramatia dazka soineko batek? A ber, normalian soineko batek, depende ezkontza egunez o gau ez dan, baina egunez izaten dira normalian, da egunez baldin bada, normalean soinekoak betetzeitu pixkat 3 momentu, desberdin. Osea, hasieran izango litzake kompletona eta zeremonia edo parterik formalena betetzeko. Eta hor normalan izaten da parterik handina, kola, eta nola bait betetzeko eta espektakularrena. Gero kokteleako normalean ja parterik handiena kentzen dute, eta koktelean ez baldin bada gero ja bentsat jatetxean sartzeko bai, eta gelditzen dira soinekoak, gehi igual beste parte bat aurrerago kenduko dana. Eta gero ja dantzaldirako parte hori kendu eta edo gehitze zaio beste bat maz de fiesta. Vale. Brillantekin edo lumako mugimendu pixkatekin o algo más festivo. Edo bestela gelditzen da baseakin bakarrik. Hor ja depende eta zen hortasun dakazun. Nuz, zenbateko kola esan dezuna, bustan hori, luzena zenbatean join dezu? Hor batzotan ikusten dira ikararri luziak, ez da? Bai. Guk egia esan, pasaden urtean bat ingenun, ze guk tailerra egia da ez dakagula ere oso hundila, oso etxekoa dalako. 3 buelta matez izkion tailerra. Eta ez gina sartzen. Ez ginaten sartzen. Sofa denatzea, la mesa de kortereatzea, denatzea, eta kola dena zabaltzeko ez gina sartzen. Igual, hemendik hasita 6 metro bazian. 6 metro, atzeaino. Katxisla, ma. Bai. Bueno, hotza bali makazu ondo tortzea, gero hor bueltakak manda, venga, ez da? Zikentzen ez dala bentsat. Ondo. Eta horrek funtzioa daka, kola horrena zer da, pixkat zehatzeko edo, zer kola nada, argazkirako. Argazkirako. Bai, azkenean... Errasteko, lurra errasteko iguale bai, ez da? Baita. Eta hori egiten malde badu kriston faena, baina, bueno. Ondo. Bueno, gero tokaguak eta buruguan eramaten dioenak eta horietanak eba dituzue? Balen, bai, baina oain normalean guk jende asko zautzen dago egia esan ja gremiotik eta saiatzen gara eramaten, adibidez Donostin badaude pare bat tokaduak eta lako gozakite ikustenak. Espezializatuak horriten dituztenak. Bai, eta baien gana bialtzen gute. Igual zoze simplian nahi badu, bai. Zapatak guk iteitugu eta... Zapatak bai. Eta gaina dena hori, nahi zuen bezala. Osatako ja neurri aukeratu zakezu, materialak, koloreak, formak. Hori bai. Lan... Earra, 70 marriteko urtean nahiko lan bakazu, ez da? Bai, zapatak eta hanek iteitu adibidez. Azte bakoitzian pare bat iteitu zu, ia. Bai. Eta gero gertatuko zaizuena dare bai, hauetanak batea, azkenian eskontzak udaberrin da udazkenen iten dira danak, ez da? Osea, maiatzetik, batalioak bukatu, eta gero azten dira eskontzak, eta gero azken negun lasaio ibiliko zeate, ez da? Bai, hemen normalean konzentratzen dira 3 hilabete, hola fuerte. Ekaina izaten da beti oso fuerte, uztailare bai, gero abuztua lasaio, eta gero iraia izaten da beti, nik beti beldurra diot. Iraia eta urria beti oten da hor movimiento pixka. Baina hemen zinemaldiakin eta ere normalean beti eskatzi gute zerbait, alfombrarako eta ordena pilatza zaigu. Bueno, eta aurten, alfombra gorrian, zein jantzi dezu hola jakima daiteke, Amaia beraz zuri jantzi genuen, eta jo egia esan 2 egunetan ingenun soinekua, eta emaitza oso ona. Neska egia esan super jatorra da, eta gero ekipon ekarrizun argazkilaria ekarrizun, gero Vanity Fairren elkarrizketen zioten, eta horrera saldu ginean, osea, que oso ondo. Osa, puri jan zaudete, ala biardu.